Haure iparraldetik, bidarketi dator, Tibor Baske, txalo beroan! Tibor Baske, lapurtarra. Txapelketako maztirritareko dugu hemen, haure iparraldekoan, Donibane Garazitxin, Tomas Urrutia, txalo beroan atzako! Nafarroa beretik, Donibane Garazitik, Tomas Urrutia. Eta Gernikatik askoz ere hurbilagokoa da Aimar Aldazabal, iazko edizioan finalista izan zena, Ibon. Hori da bai. Goiko etxearekin. Hori da bai. Txapelketa oso ona jokatuan, Iñakikin batera, eta finalera arte duzirien, merezimendu beramendik. Eta aurten, oso bestelako aurrelaria du, gazte-gaztea, askoz ere ez ezagunagoa, eta behar bada horrek presio gutxiagorekin jokatzea ekar dezake. Hori da, azken baten Iñaki jakin dezelako mailako pilotara isidan, berakin jokatzie, bere presio puntu dauko, aurten ordei dauke aurrelari gazte bat, bera da oin veteranue, bera da aurrelari horrei pixkate bideratzen jakin bidabena edo bideratu bidabena, eta papel desberdin honetan, usteot, Aimar, erosu haua eta dana ongo dela aurten gonta. Lehen da biziko sakea, Olaranek aterako du eta gaur berritasun bat aipatu dizuegu, hor kablean zintzilik dagoen kamera hori, ikuspegi desberdin bat emango diguna, eta bigarren berritasun bat ere badugu, zalantzen txokoa. Bikote bakoitzak, set bakoitzean, jokaldi bat berrikusteko eskaera egiteko eskubidea izango du. Alegia, hori txartzat eman didate, eta nik uste dut, balekoa zela, barruan zela. Hemen txeuzu ez zalantzen txokoa. Hor gure seinalea ikusi ahal izango dute, eta pilotariek epaileen laguntzaz berrikusi ahal izango dituzte jokaldiak. Pilotari batek eskatzen badu, aizu, hau berrikus dezazuen nahi dut, eta arrazoi baldin badu, alegia eskatzen duenak arrazoi baldin badu, oraindik ere, alegia ez du agortuta izango set horretako eskaera hori. Beste bat egin ahal izango du. Horixe da berritasuna, zer iruditzen, Ibon? Nik uste dut gaur egunin beste kirol askotan daukogun gauza dela, pelotian barrun barritasune da, baina beste kiroletan esku honetik hartu dabe, eta uste dut, nik beti jentik esaten uste dut hori tantu ez dau epai estabili ondo, eta beti goten da hori dudi, eta hori penie, on ja badauko aukerie, berrikusi nahi otein jokaldixe, eta arrazi badauke zuk esasune, berantzako borde itxen dago hori aukeri ondinok, hasi que ondo. Nik uste dut berritasun positibo dela. Bueno, gero erabilpenak ere on bihurtzen duen ideia hori. Eta lehen da biziko tantoan ikusi duzu, Aimarrek non jarri duen pilota. Bai, nik atzerari bisek, errebesez oso ondo jokatzen dabe, tia bigul bai bada izan aldogu apurtxu bat indartzu hau Aimar baino, baina Aimar bere sasoien aurrelari izen da, gero atzera pasaute, beti izaten da aurrelari izen, apur bat postura motxekuek edo izaten izela, baina Aimar kasu horretan, postura oso zabala dauke, oso luziek, eta berape tranquilamente aldau atzeko paretara bota da, erakutsi dago kasu honetan. Erakutsi du, pilota berriarekin. Lehen da biziko tantoan ikusi duzu, non sartu duen pilota. Eta Baske oso behartuta sartu da, baina jakina, pilota hori erreboterako utzi izan balu ere, pilota hotza eta motela, eta... Bai, ez ben eukiko Olaranek justuen erungo ban errebotian asko jota. Urrutiak sakeak entzen ez du asmatu, eta orain pilota zaila eraman behar biladoa Olaran, ez da sartu. Atzera Baske. Eutxi Aimarre. Mucho. Aile, libre. Eskumaz orain. Berriatu erra. Olaran. Aile. Mucho. Ongi Baske.
Unpalaster, erki sartu du Aimarrek. Olaran. Baske. Elkarri bizkarra erakutsi nahirik biatzelariak. Bai, pelota oneri barrixe daula, sakatu miako da hemen. Bai. Dominatzen jartzie oso importantia da. Piloteo errean biatzelariak. Bikain. Olaran sartu da, atzera. Venga. Aire, voy. Bien. Aire. Unpalaster, erki sartua. Ongi Urrutia. Eta gero, kanpora aldegin dio. Oso ongi sartu du pilota. Baina ezker horma ukitu duenean zabalerako bidea hartu du eta kanpora aldegin dio. Bana! Eta ez dute batere antzik izan lehen da biziko tantoak eta bigarren honek. Hau oso luzea eta gorra izan da. Bai, honek lau pelotarixek, pelote hauen ondo biltzen izen pelotarixek di. Eta laurek aldabe jokatu peloteo luzien, eta erakutsi da tantu honetan bide horretatik zen. Peloti bizitxuala, igul jungo di jokaldi geisha erakusten eta hori, baina bueno, momentu ez, holan dauela pelotie, peloteoko partidua ikusiko. Aimar. Erreboteko zulotik Baske. Venga, pújale. Eta korriek ateratzen dutena biziagoa da. Bai, honek toke gehitxua dauko. Gorrixepe berez, peloteuen ondo ibiltzeko pelota di. Igul nik uste dut nahi dabe Olaranen jokue geisha topau, Olaran bakigu artista badala aurreko zerin zenbakixetan, eta hori topetan nik uste dut pelota bizitxua jokatuko da bela. Oraingoan Aimarre gutxu egin du 2 eta 1, lehen biziko aldiz, aurretzen dira gorriak. Bai, horre arrotu nahi izen daue pelotie, baina hau frontoi horretan oso kontuz handixok ibizu horre eskerreko zare horrea, ze pixka gehitxua arrotzen bozu eta apur bat gurutzatzen bozu pelotie, segiduen juten da horra gora, da askotan ikutzen da horrela juten pelotie. Venga, ven. Venga, suelta. Bien. Urrutia. Cho. Ondo. Allez, Ça sort sinon, tu me dis. Ah, il est stupide. Voy. Jo. T'as la place sinon, Sale bien. Atzelarien arteko borroka berriz ere. Amaikatik bikain Aimar ongi Baskere. Venga, Tomás, empuja. Encore aire, t'as la place. Eutsi Baske. Partidue gogorra ziren. Bai. Oso gorra ere. Encore aire. Sale bien. Voy. Venga. Pasa arriba. Zokora Olarane, gorda Aimar bikain. Errebote luzea. Urrutiak atzera. Ponte, sale, Aimar. Encore. Sale bien. Venga, suelta. Voy. Barrura. Ponche, Baske. Sale. Oso hasierako gorra. Les deux. Oso Sinon, gorra ere. comme tu veux. Eman dio. Ven. Venga. Errebote Urrutiarentzat. Barrura Garaztarrak ongi. Eta txartzat eman dute. J'essaie de le faire avancer. Oui. De gauche à gauche, super qu'il y a dans le Haikixe motzala Saskiaren On s'emballe pas, on met le barruan. dedans. En 3 heures. Allez, c'est très bien, Thibaut, c'est très bien. Ia errepikapeinen albo ikusi.
Hemen dugu. Bai. Bai, argi. Garbi. Aimarrek ere ez du inolako protestarik egin. 3-1. Da, hori peloti eskumiaz barik, pixkat zabaldu da errebesez, unbiban, ze bazke aurreratut euki dau, eta olako pelota baju hauaz, errebesez hartu ezkero, atzeko atie zabalik euki dau, mineitzeko atzeko pareta botata. Eta bitxu, eskumiaz kumba da parte botien. Oso labur geratu zaio, eraman! Baina kanpora! Oso behartuta erreboteatu behar izan du. Gorrixek pixka dominetan ikuste dugu. Ez ikusten eroso urdinek. Tiap asko dabil lepu erakusten Aimarrei. Eta pixka paseten motza eta rebotiak hau ez dago asko urtetan. Tomasek aldabe modun erun da hor dauko gero. Jandoke aukeri edo zerretxeko. Momentuz Gorrixek nagusi ikusten dugu. Encore, ensemble. Jan Olaranen lehen pasa. Horatu, Bosna egin ditzaketela. Seigarrena, zuzenean aurkarientzat tanto. Erreboteko zulotik, eutxi Aimarrek. Aske. Ezkerro mari txatxita zituan ongi atera du. Ongi sartu du eta pilotak da ederra jo du gero. Eta horri esker, Urrutia bostetik, errebesez atzera. Bikaina benetan. Oso, ama. Bai, argi ikusten da ez. Zeinek domineten da ben, zeinek topeten da ben beste batez behatzela dixe. Lekuzkanpo eta atzeko ate hori, atzeko errebote baju hori zabalik lagaten da benin. Hor txeitzen da, mine holan pelotie baju denin, fronto honetan hori horra botaten gozu, aukerazko dugu zuzet tantu egitzeko, eta bai aldeatik batetik eta bestetik, tantuek era horretan da bizitzen. Eta Aimarren pilotakadak asko behartu du baske, eta ondoren gauza egoera aldeko bihurtu eta gero bikain Doni Bandarra ere. Bi eta lau, beste pilota bat atera nahi dute Urdinek. Ez dakit, motelaua nahi bada eta edo bizitxo eurena baino. Ez da betant asko jokatu euren pelotakin. Ba ez. Bi baino ez. Gracias. Ça va vite à nous. Ça va vite à nous. Urrutiaren sakea. Nik uste Urdinek topauko da bela, hoxe, Olaranen jokutik ateratzi edo Olaranen sartzi asko jokuen, ze bakigu oso arriskutu dela. Orduan ba, igur peloti emoten dago, jotxu nahi dagoela eta lanerako goguaz etorri izan. Dentro! Urrutiaren errebotea. Olaran normabikoa bikain. Urrutiak oso motzean erreboteatu du eta gero salduta geratu da. Engainatu egin du Olaranek eta bat ere arriskatu gabe, tantoa beretzat. Bai, holan pelotie bajue dauenin, Aimarrek horre haitxe pelota gatxa eukidaben, ondo baztertute justo beren parien, baina sartun bidauz, lagaten bozu pasetan ez da urtengo bape bez, da horre aurrelarisek ona erungo da justu-justuen, eta gero beste aurrelarisek aukera da naukez. Horretan arrezgau biza, eta holan pelotie bajue dauenin, sartun biza bai edo bai. Haitxe gatxa eukizuk, sartun bizuk. Vamos! Bost eta bi. Oso luzea, baina ozta barruan. Mucho. Aimar errebesez, baita baske ere, ies egin dio saskitik. Lapurtarrari. 3 eta 5. Jota garbi-garbia galdu du. Bai. Ya, Tomas, vamos esta, vamos esta. Fondazu esatu duguna, neko barruen sartu dago eta ez daugatu da puntatik urteago. Esku-eskuen egiten pelotia.
Urruzegi. Urrutiaren lehenbiziko pasa. Venga, vamos. Eta bigarren haueren nahiko luzea izan da, baina aurreko horma behera egin du eta baleko. Te la place. Búscale, búscale ahora. Eta orain Aimarren utxa honek ere pilota garbi-garbia zuen. Eta aurre xamarrean gainera, ia bederatzi kuadroan edo. Sargi bana egin dute orain atzelariek. Da parte lehen ezagoten modun, horre pelotak errebesazteko bidau. Jakinde pelota motela dauela. Ze eskumiaz horraz pelotiaz mineitxio oso gatxada. Eta errebesa sartu eskero gaina horra hurrien, ostabe peloti atzeko zulura bota eta dominatzen jarraitu. Horre zenda parte pelota hartza galdu da bela, usteot ekibokau indala. Akats estrategikoa ere izan dela. Hori da. Orain pilota zaila sartu du Kumpagoran errebesez. Baske! Eskuinez. Jo! Zeinen dotorea Urrutiarena. Eta orain berriz, Elkar ez dute behar bezala, nik uste, Aimarrek ez diola behar bezala agindu. Ez dutza bai zurien nirie, ez dutza garbi esan, bera juntatzera, nahiko deseroso hartu dugu pelotia. Komunikazio falti egon da. Gorrixen pelotie be, ez da bizi ixe, Gorrixen ez da hori pelotie. Eunda, 3 pilotaka da, denera. 14 minutu terdi. Errebesez. Baske. Sartzeko agindu dio, baina ezin izan du. Jarrai dezala bai, iaz gogoratzen nahi, dendabiziko jardunaldian eta 600 lagun, urrengoan 800 eta harrituta geratu ginen, eta aurten berriz, lehenbiziko jardunaldietatik ja, orduko kopuruak, iazkoak, bikoizten ari gara. Ikaragarria. Bai. Igez, ikusi izan, aziratik oi hartzuntxu hartzen da zizan, jente gixat orten, esan bida bai, igez ondiok COVID-an zerekin ez ibala ondiok kontei bete, baina alanda guztibe, alzan guztixe betetezan, baina aurten ja, jentiek bazkide abonu ebe, hasi orduko txapelketi hainbeste saldu da, dana saldu di, jentiek gogo askoaz gau Wintersek ez, eskola Wintersek hau ikusteko. Orain honetan, Olarane galdu du pilota garbia. Hemen txeuzue. Ja, zer egin pentsatzen zijoan. Bai, eta partide doie, utz askoko partide doie. Bai, alaxe doa, bai, gogorra doa, baina utz askokoa. Bai. Atzera Baskek. Arretik errebesez. Urrutia bizka bat pasatu egin du erematearekin konformatu behar Olaran. Zazpitik eskuma. Zapa gainekoa, bikaina. Erra. Luze ezker horman. Bai, boterik ez dutza erain. Ikusi dau Tomas Zabalien dauela. Preso atrapaute, da zen dau hausian neuria. Da fenomeno da dau. Inderre larri barik, suabe, boterik ez eitxa, eta Tomasek hainka bizkorra daukez, baina horrela ez iban heldu inunik inora. Bertan itxiabe, bertan entregue gabe. Osea, que les les paseo Artemio. Bakea luze. Kumpalaster ezin Aimarrek. Eta
nagusi zeten dabiz gorrixek peloteuen eta igerritzen da hori markagailuen du bai. Urrutia. Sartu egin da eta atzera asko behartu du Baske baina eutsi honek. Aimar eta ezin baztertu egin zaio. Saski muturra zukitu bai, baina saskian errenditzen ez du asmatu. 11-4 eta animoak dirauek, animozko txaloak. Venga, búscale ahí. Ustabiz eroso bapede urdinek. Ustabiz euren leku topetan kantxan, gorrixek nagusi zeten dabiz. Eta hori igula horretik jondi zen bazan hori peloti ezartu ingo ban, ez? Atzetik junde beti... Barruan. Bai, barruan. Barruan. Beno, ez du argi ikusi, ala? Azkenean zer eman dute? Azkenean zer eman dute? Berrikusteko eskaera egin aldu, hemen, begira, hemen ormabikoa zerantzun dio, eta botea. Txapa, zagoen eban. Niri ala iruditzen zait. Bai, nahiko garbi, txapa izan da. Bai. Eta tantoa urdinentzat beraz. Tanto azken urdin joan da. Seguir. Celui-là, l'allure. Botena. Eta bezkatu gorrixek aukeria daukena berrikusteko. Atzera Baske. Pújale. Ahí de cada plaza. Eta Ormabiko horretan, Urrutiak ez du batere asmatu. Ez du batere zabaleratu pilota, baina gero Olaranek berak ere ez du oparia eskertu. Zortzi terditik barrura Urrutiak. Aurreratu eta errebesez atzera Olaranek. Eutsi Aimarrek. Baske, zortzi terditik eskumaz. Olaran. Pelota horregaz goitxi beran nitxe oso gatxada hortik alboti jokatu dira Aimarrek eskumiaz eta aldanik ezeratu pelotia. Amaikatik Berriatuarra. Amaika terditik Bidartarra. Sino. Aztertu egin zaio, Olarani errebotea, eta barruan, eta pilota zaila sartu du. Oso gatxa. Ponte, sale bien. Sale bien, ancho. Suelta adentro. Barrura esan dio, baina ez dio jaramonik egin eta ondoren arrazoi txarra. Bai, ez du asmatu. Oparixi zena Tomasena hori, horre jando zabalin egon da berak zabalera botatza, horra botate motzazu, ja aukera asko bestiantzako tantu itxiko. Hortxe guzue, eskura etorri zaio. Eta berriz ere, Txapagenikoaren bitartez, tantoa, 12-5. Olaranek 4 egindako, Urrutiak bakarra. ¡Aire! Eutsi Baskek. Eso es. Búscale ahora. ¡Aire! Venga. Urrutia saitzetik atzera nahi, baina ezin du. Estabiz gustora. Ez da biltza bat ere guztua. Nahi dabe sozelako joku etopau, arrezkaute, ezin dabe, ez dabe leku etopetan. Nik uste hot, pixkat estrategizia aldatu diko dabela, peloti bizitxu hau ataz, pelota baju hauaz, gorrexek nagusi zeten dabiz, argi eta garbi. Eta partiduan amendik aurrera nik uste hot, aukeria daukenin, peloti aldatu, bizitxu hau hartu eta beste motako partidu bat diko dabela. Seiterditik, Olaran, Aimar. Era pilota da, ongi punpagoran, Baske. Urrutia. Talapras, tranquil, Talapras.
Seiterditik barrura errebotea. Ongi Pumpagoran, Baske, orain jokaldia, erraz heldu da. Atzera Tibok, irten, eta hori ere, kanpora. Azkenean, justu xamar, baina kanpoan izan da. Bai, nahi zen daue, ikusi daue, estu-estuen heldu dela, justuen, da sozer bota, baina ez dago ape gondo da. Hor duzue Baskeren ormabikoa. Heldu erraxamarra eginda, baina gero sareak ez dio behar bada mugimenduak nahi bezala egiteko leku askorik ere utzi. Eta hemen bai, etxian errebotea, baina kanpora. 14 lehen da biziko jokoa eskuan dute gorriek. Sake luzea ona. Ponte bien. Voy. Dentro. Urrutia. Pasatutako pilota. Jaso Olaran. Eutsi. Aire. Ponte, sale bien. Entra, venga. Eskuma Urrutia. Eta oraingoan bai. Ongi joan da pilota horren bila, sartuta ia aukera garbia zuen, baina oraingoan asmatu du, eta tira, jokoa irabaztea oso zail jarri baldi mazaie ere, bigarrenari begira, etzaio, gaizki etorriko orain konfiantza pixka bat hartzea. Bai, hori dauk ezetak ez, nahi txele lehengokuen emoten da benez errez galtzen jun edo errez galtzeko bidie daukiela, bigarrena beste set barri bat da, beste estrategisa bat aldozu bat da, beste pelota bat eta, beste mentalidade bat, eta beste partido barri bat izango azan mogun hartu, eta bitxu, beste erabateko emaitza urten alda. Aide! Venga, chula, llega! Atzera Urrutiak. Errokerako utzi dute Olaran eskumaz. Pumpagoran Aimar. ¡Atu, Olaran, sale! ¡Ponte! ¡Sale bien! ¡Venga! ¡Centro! Eso es. Barrura. Tranquil, te la plaza. ¡Voy! Zabalera. Baina kanpora alde egin dio. 15 eta 6 barkamena eskatu dio orain Urrutiari. Bueno, arrisku ondia gartzea zen hori. Bai, mote baina nahi bala ja zeta maitxu, eta zet barri begire jarri. Eta hemen duzue lehendabiziko joko honen irabazleetako bat, Jan Olaran. Jan, habéis dominado en el primer set, ¿qué tal te has sentido? Bien, el primer partido siempre está difícil y pues entramos bien en el frontón, jugamos bien como pareja y no, por el tiempo castigamos el fondo, hacemos tantos y ahora hay que seguir trabajando así sin fallar. No más. Habéis comenzado un poco nerviosos quizás. Sí, va normal, como todo el mundo, el frontón lleno, pero no, juegan bien. Acaban a 6, pero no reflejó el partido y creo que vamos a tener difícil. Gracias, Jan. Ánimo. Jan Olaran orain atxeden alditxo hartzera eta guk berriz iragarkietarako etenaldi labur bat egingo dugu eta berehala gaituzue partida honen bigarren setarekin eta agian ez da azkena izango. Bigarren jokoan partida irauli beharra daukate Urrutiak eta Aimarrek edo berdintzeko aurrera atera beharra 15 tanto egin beharra daukate bigarren joko honetan. Hirugarren bat izan dadin, oraintxe ordu erdi partidak 189 pilotaka da Urrutiaren sakea. Pilota barrixata dabe, pilota bizitza haue, nik uste dute beste erabateko estrategizie urtengo dabela set honetan. Erki gurutzatu guzaki hori.
Sale bien. Venga. Arrura. Compa, sale entre. Aide. Ponte. Bien, tu vois bien. Aide. Cherche. Sinon. Voy. Much. Sartu egin da Olaran, Ormabikoa, eta tanto. Pardon. Bai, Ormabiko derra, saltotxua sartu dago, eta ondo markaute, fenomeno gota dago. Sarera. Bat eta Usgorri. La misma, Eta berotzen hasi aurretik, edo, tira, zestaz berotzen hasi aurretik, eskuz aritu da atzeko txokoan, Olaran, eta ondo gero. Fenomenu da, beren etxien, bere trinketi edo, bere frontoie, beti onda pelotiaz, barnotze zer modalitate, danekin Alaz ere oso ongi egiteko nuen. oso ondo. Txapelketak sort eitxitxue bertan, jo alguen bizida, eta hiru egunien usteot partiduek jarraixen, jota katu hain barik, iparraldetik, leko danetatik guten dit, txapelketea jokatza da, pelotiaz bizi zendan familia batetik dator, eta argi ikusten da hori. Bai, oso egoki jaritu da, eta deigarri gertatu zen, sekula ikusi gabe nengoen. Zestaz jokatu aurretik inor eskuz berotzen. Jadartze berotu dago, zer dipatzetan urten daue roto partidure. Orain honetan Baskek nik uste berak eskatu diola, baina gero ez du ongi neurtu, pixka bat pasatu egin du pilotak, bat eta bi. Bai, pixka komunikazio horrek dabe, zure nire pixka. Arraru eitxazten da gorrixek, urdine pelota bizitza eta dabe, estrategisi aldatzea harren, baina gorrixek ez dabe urdine pelota barroinaz hasi jokatzen horreku bai. Lehenengo zetien pelota patalaz nagusi zendi argi eta garbi, pixkate arraru bitxan duazte estrategisa hori. Ea, nori egiten dion on. Jatiatu egin zaio, ematera joan da. Jatiatu egin zaio eta zuzenean lurrera, 3 eta 1. Bai, izan dago, guztu-guztuen ona botaten badakite, jando horregongo dala ja topetan, eta neixo eta arriskau pixka, soltau apur bat, eta baina ez dago, katia usok esasumon, katia oiako eta lurrera junta, zuzenien. Olaranen sakea. Llega acá. Pasa ahí. Perdón. ¡Aide! Eta urdinek ez dute aurreko tantoan horri ikutxe egin dute komunikazioan, orain honetan urdinen aldetik ere ez dute ez da behar bezalako elkar ulertzerik izan. Eta 4 eta 1, eta ez dute lortzen eroso sentitzerik eta ekimena eskuratzerik eta behar bezala bultzatzerik azte pilota eraman duen Janek. Urrutia! Bikain. Bai, laga izan botzan jantok tiabe nahiko errez sartzeko moko pelotiok ioz, luze bai daue Tomasek, baina bera sartzera junta eta zin sartu. Baina bai, esatezu modun urdinek txako ikusten inundik inabez eroso, nahi da beuren jokueton bau, baina ezinen dabiz, ia, pixkat topeten bada pare bat tanto hartu, apur bat hartu konfiantzie eta partiden sartzen azten badien. Kanpora. Eta ja palau aldiz gertatu zaio gauza bera, atzera jotzen hasi errebesez, eta ezker hormontitu eta kanpora. Eta urrutiak 6 galdutako baditu jada. Bai, utzasko itxen dabiz. Egindakoak 4 eta galdutakoak 6. Olaranek berriz, egindakoak 6, galdutakoak 2. Atzera urrutia. Ta la place, tranquille, ta la place. Aimar. Aide!
Urrutia. Taraplas! Kontuz. Eta, Ez dakit, ikutu ez da... no ere zalantzan geratu nahi, baina ontzat eman dute atzera Urrutiak ez du basmatu horrela. Eta nago ere zalantzan geratu nahi horrekin, Solo! Gainean. Atzera Olaranek erreboterako aukerarik gabe geratu da ordea. Aimar, eta hor izan da zalantzako jokaldi bat. Olaranek ez ote du, edo hemen, begira, hor Baskek ez ote du pilota ukitu. Neu baiezkoan geratu naiz, baina... Baina raro, iazten Aimarrek eta ez protestau, ez dau gestori behin, ez dau... Da, nintzako garbi ikutu da horre. Eta gero Urrutiak aukera garbia izan du, baina ezin du. Bai, ez da sartzen. Zulorik ikusi. Tomas Epe, euki daulekuen nahi beste atzien, piskate gehitxua arrotute, suabetxua bota, baina arrotu gehixa, suabe jundeixin atzera, bere bota dau eta eskure botatza tiapek nahi besteko leku ekitxe atzien. Bigarren jokoa 6-2 gorrientzat, lehenbizikoa irabazi dutenentzat. Oraintxe utzi behar diote ba, Urrutiak eta Aimarrek. Aire! Entra! Sartzeko agindu dio, baina ezin izan du. 7-2! Bera, peukida begiz izan, bote korrido sartzeko moduen. Zeuken olako nesesia die Tomasek arrisketako hori sartzen, baina sartzeko sartzata. Eta bote pronto fallo bindu. Urrutia atzera saiesetik irten egin zaio eta jaso. Beste aukera bat. Sartu izan balu aukera garbia, baina horretan ere ez du asmatu ez da bat ere eroso. Doni bandarra, Doni garaztarra, eta... Domineten daben tantuetan tantue bestiek jautzeako, ez da bizbat eroso. Horbe, ondo indau, ondo dominaute, bota du atzera, txitxaka topetan, aurrera junda topetan, baina ez da biz hori konfixantza puntu bizun horrek peloti eta dana askuteko eta hori faltako. Entra otra vez. Ahí dentro. Timeli! Si no. A medio! Eta atzelariak izan du hor tantoaren merituaren zati eder bat. Bien tartera, agindu dio. Bai. Eta alaxe egindako jokaldia izan da. Bai. Zatza tiap, xien tartera botateko, baina gero jandope ejekuzio izaten dana, perfectu izan da, Txapagain gainien. Bikain. Ez da erresa motu, baina ez da erresa hori jokaldizio botati. 9-2. Eta pasara handia hartzen ari dira Urrutia eta Aimar. Bai, tanto ez da eroso, ez da beleku etopetan. Gorrixek oso nagusi. Eta ez, beste munduko ezerrein barik, Ez dago esaterik Amelio! ikaragarrizko erakustaldiaetan ari dira, edo ez. Eta beste galdutako bat. Lekutara alde egin dio, bestela errebotean ere gora zijoan, eta gora joan da, baina ezker horretan ere, sarera, 10-2 gorriak aurretik eta zaleak ari dira saiatzen, baina... Búscale ahí, vamos, Tomás, venga. Búscale. Alda modun junda, bote korrido, ez dago gatu da, gero oso gora guago. Entra! Baske! ¡Sale bien! Venga, ahí tienes. Aire, si no! Olaran pumpa laster sartu eta erraz 11-2 eta jokoa eta partida bera bat hautsita. Bai, bigarren set honetan be, hasieratik, Gorrixek
hartu dabe agindie, eta kontrolpe osuen, beste munduko izerrin barik, ordoi ez, abantaia oso onditxaz. Allez. Amelio, pásalo. Allez. Errebote ederra. Eta 12. tantoa gorrientzat. 12-2 eta partida hotzadoa gorriei ezintzai ezerkendu, beren lana, txukun egiten ari dira, galdutakoak askoz gutxiago dituzte, eta piloteoan nagusitzen, eta Olaranek egindako alfabete batzuk, eta gorriei ezintzai ezerkendu, baina Urdinak oso ahul, une batez ere oso sentitzerik ez dute lortu, eta une batez ere ez dute eman gainera partida irabazteko edo pixka bat behartzeko itxurarik. Ez, momento, ez da modun, ez dago momento bate, zozelako susperraldi bat edo, egin aldabenik edo, momento baten bez, eta markagaiek hori erakusten dau. Orain honetan, Olaranen Ormabikoa ez da sarera heldu, ongi aurreratu da Urrutia, eta gero hemen txeuzue, ozta, sarean sartzera zijoala, ongi bildu du, ezker Ormari asko heldu dio, eta Baskek ezin. Bai, kaso honetan, mota honetako sariaz be, aurrelarisek sarie gogorra bazan, askoz be, konfixantza gixasoi sarian kontra, bakizu ez daukuzu lehenungo peligro hori, sarian kontra poietezak gero, eta ez daukuzu minarteko peligro hori, baina mota honetako sarikin beti juten di beste mespirantza bat azo, beti juten di igerritzen di aurrelarisek alda moduen sartu eta alda moduen bota, eta... Atzera, Olaranek. Venga, suéltale. Bien. Urrutia. Aimar, Ramaikatik errebeste. Ponte, sale. Venga, ahí tienes. Arriba todo. Te la plaza, Hor dago Baske. Baina ezker Orman sartu zaio eta ies egin dio. 4 eta 12. Hain hori ez dauke konfixantzeak Urdinek, 8. tantuen geldi alditxu eitxeko aukerie dauke, eta ez geratu ez izebez. Ja, partidatik irten da. Sake luzegia, 3. Ongi gurutzatua. Tiro! Barrura, Olaranek punpagoran sartu, zuzenean zabalera, eskuan zuen. Baina ustaiaz jo eta kanpora aldegitu pilota. 13 eta 4. Bai, sartzeko peloti euki dau, gaina leko nien sartu, nieitzeko leko aproposa, baina konfixantza faltiek horre gauzak ekarten dabe. Sakea mototzean gurutzatua, atzera Aimarrek. Amelio, lau! Ondo, zaila sartu du oraingoan Berriatuarrak. Olaran, atzera. Vale, bien, No, venga. Eta ezin. Espero baino askoz ere luzeago irten da pilota hori. Errebotetik, 14 eta 4 eta azken tantoaren faltan. Eta hasieran esan dugu partidako horra, baina espero baino askoz ere errazago hautsi da. Askoz be, nik usten eba, pelote ora Urdinek euren aurkarixik izango zile, ez? Baina ez pelote ora, ez pelota bizitxaz, jokuan aspektu danak geixo izendik horrexek, eta esan dugu modun, beste munduko izerrin barik. Geixo izen da Urdinek hau libili dizela, gorrixek joko haundixin da bela baino. Ormabiko hau kanpora joan zaio. Olarani
galdu duen Paueko aurrelaria, galdu duen hirugarrena izan da. Eta begira zein dagoen horre. Aitor Elordi. Zurazo maila bian. Lauterdiko txapelketa nagusiko hirugarren postua lortu zuen Mutila. Bai, txapelketa darra jogatu dau. Bai, horixe. Egon ginen final aurrekun Bilbon, animetan, lagun edot, haitxe bertsuarra data. Eta bera ere bizi. Eta bera beran bizi da. Ibilinen animetan, baina genia izan, baina bueno, fronto guztixe bera zegozan, amaitzu zani partidu txalo zaparra darra jasoan, eta egiz esan txapelak entzeko txapelketien dau. Bai, horixe. Eta torri urtean, horri izango da, final laurdenetako ligaskan zuzenean. Aurre kanporaketari jokatu beharri gabe, final zortzinentakori jokatu beharri gabe, bere merituz. Barrura Urrutiak bikain eutxi! Txino! Da la plaza! Eman egin dio. Osta libratu ditu Goiak. Venga. Eso es. Voy. Ongi Olaran. Aile. Les deux. Sinon. Ponte otra. Sale bien, Tomás, bien. Venga, Errebote ponte luzea. bien. Anda. Erki asko. Otra. Venga. Barrura, txonpagoran bikain. Eta kaldutako bakarra du Baskek, Eta hortxe bukatu da partida. 15-5 irabazi dute Olaranek eta Baskek. Eta Interseries Proam sailkapen txapelketatik heldutako bikoteak lehendabiziko jardunaldian pasara handia hartu du.